Bai. Eta... Listo? Bale, lehenengo saria... Animo, zula zen. Gautxori taldeak irabazi du, eta txistea da loroaren mingai luzea. Txalo bero bat, mesedez? Emakume batek loro bat erosi nahi du. Dendara joan da eta momentu horretan loro bakarra dutela esan dio. Gainera, loro horren aurreko jabea putetze bat kudeatzen zuen madan horietako bat zen ondorioz, ikasitako hitz guztiak nahiko itsusiak ziren. Emakumeak berdin diola esan du eta loroa etxera eraman du. Etxean kaiola desestali bezain pronto loro hitz egiten hasi da. Etxe berria madan berria. Andreak irribarretxo bat egin eta alaben zain geratu da. Alabak eskolatik etxera iritsi direnean, etxe berria, madan berria eta prostituta berriak. Alabak barrezka hasi dira eta guztiak aitaren zain geratu dira. Etxe berria, madan berria eta prostituta berriak. Baina bezero berberak. Gabon, Jose Mari.